Egunon Arrasate, la 99 al aparato. Bueno, lehenengo aldiza da zelai prestatzen douna, ez espero gauza larrei. Tamales gaur tulipan ezin izan da potegoan urten, baina tranquil, tulipa volverá a salir a potear. Askotan boikot asko egon dien 99 en kontra, normala da. Arrasateko kuadrilla honena garela ikusitza, baina beintza disimula bapur bat. Lasai egon zirkie, hauten gure helburua ez da irabaztia izango. Ze aurreko urteko premisioak gogor josauen kuadriako integrate batzuengan. Tenemos más puntos que el Barça. Horregatik aurten gure helburua zuen azalien jartzia izango da. Irabazten ez dozuenien, esaten dituzuen, tontoka izagorrek danak eitxe saiatuko gare. Zirotasunez jokatzen, ondo pasatzen, kiro lapur bat eitzen, lagun berrizak eitzen. Eskerrak aurten gure mailako kuadrilla batek izena emun dauen. Fraser bat izango da zuekin lehiatzia. Kuadrilla hori aurten bai kuadrilla da. Bestiok ez ilusionau. Bueno, ez du txapa gehiago sartuko. Galdera batekin amaitzea gustauko jakun. Arrasate zezenekin eindako olimpia batzuk noizko. Galtzia guretzako erronkan dizadan arren zeiatuko gare. Gora 99 eta gora San Juanak! Gaur hemen Arrasaten 78 kuadrilla eta 1000 arrasatear baino gehiago daukagu, ezta? Goazen ikustera zeinek irabaziko duen Arrasateko Gazte Olimpiaren 3. edizioko txapela. Zeran fan da lehenengo jokua? Oso ondo. Berotuta ja, berotuta baina ondo. Berrondo. Ja, prepara usarie irabazteko? Bai, egunero ibili gare hor. Paseo duen, itakitzen. Jokuren bat probo gaun be bai. Hori da. Ez dakit nik mendira fatia pasiuen eta hemengo jokuek zerikusi asko daukien, Baina, bueno, balizo izan dutzue? Bali, nik uste bai, ez momentu ez eman da bere frutua. Hori da. Gran resistentzia lortu dugu. Begigarri da. Lehen gatua, empata bat 3, ondo. Lehena, geratu zari, orduan, hasieratik ja irabazteko asmoakin. Bai, izango. Gu venimos a ganar, gu hemen... Daka un ekipoakin gaina, venimos a ganar, berdin da. Ekipo naukotue? Bai. Somos galácticos, galaktikoak. Galaktikoa zari, zara ditzazuen kuadria? GLCM. Politxortena, baina galaktikoak bai izan leke. Bai. Madrid emoten dugu, más o menos. Ez izen moduan itxiko galaktikoak? Bai, horrelako, bai. Eiotu armaia, lehenengo jokoa indozue, busti ikuste jatzue, ura eskertuko zuen gaurko gurakin, ez? Bai, joder, ondo etorri da itxinan beruakin. Eta zera fan da lehenengo jokua? Oso ondo, nire honaz botatzen, behixa eta pauta, beronekin behixa eta pauta, pixka estresantia, baina ondo. Lehena geratu gare, así que... Lehenak empatauta. Lehena geratu zari, baina presinua zentu duzu begibarik, Zaratia atzetik eta... Txixoa, Zaratia, ekipua hor eta ondo. Zerakoa izan da jarritxagotia baloian zain? Ni gauza da bakarrik. Baloi barik, zeran izan da hori? Ez da egit, praktika falta edo. Nahi kontenuzua. Zuen entrena bala? Ez, aurten ez. Jokuen zabitzie, zue kanpotik animetan, zeran ikuste duzu kanpotik? Bueno, ondo, betiko moduan, kriston ambientia, así que aprovecho bien, hola peguna, aprovecho bien vida. Zabitzie animetan hemen kanpotik taldekideak? Bai, gu beti, konfiau dugu honenetan, así que aurrera. Galderia, zeran animalueke jarritza dauen pertsona bat, geldi egon bida, bera geldi egon bida. Bera beria eta guria, guk hemendik, gure animoak emungo txau. Zuek ondo pasetan kanpotik? Bai. Seguruenik bera baino beto. Hori seguro. Zuek oingoz jolastu duzue jokuren bat? Bai, jolastu dugu zapi kulturala. Eta ontsa etorri zari hona, arrapetan ideak eta hurrengo jokurako? Claro, hurrengo joku hemen daukogu. Así que etorri gare ja. Eta zein izango da zuen estrategia hurrengo jokua irabazteko, hemen ikustu zuela ura botaten, bote baloiekin eta? Ez daukogu. Ez dakigu zer egin. Eta gaurko intentzioa ondo pasetia, irabaztia zein da zuen intentzioa gaurkoa? Irabaztia ondo pasetan? Ez, irabaztia. Jolastu duzu lehenengo jokua, etorri zari hona, hurrengo jokurako estrategia hartzen edo, etorri zari? Bai, ikusten apur bat zelan doion jokua eta ideiak hartzeko bai. Eta zeintzuk dira harrapa dutzu zuen ideiak? Kapitaina izango da botatzen dagoena eta orduen, ni eskubaloian dagoenez, apurtxo bat gidatzeko talan zelan bota eta estrategia moduan hori erabili dugu.
Estrategia biak guro, tramparen bat edo, prestatu duzu igual ondotik pasetean botatia botella edo. Ba, pentsatu dut tramparen baten, baina oso arriaska da eta azkenian ez dagoengo. Ze, bestela... Zein da urtengo zuen talde, aurkako talde txarrena zuentzat? Horre, nire nahi eta hola, handiek aurri batzuk. Zan auki izena, boniato kriu, vamos a por vosotros. Eze moduz doia taldien jolasak, ambientia apur bat? Giro ona, a gusto aquí, todos juntos, unos traguitos, jugar un poco y ya está, luego ya a comer. Ze taldekin eramaten zari hobeto? Niriakin, Radio Tuk-Tuk, Tuk-Tuk 33, punto! Ikusi godokotzuela aurkariren bat hortik, kamiseta berdiakin David. Bai, bi urte geisha daukien kuadrilla, beti aukia buen rolloa eta pikia, osake, euren kontra beti. Eta apur bat, nahi galdetu, zein da zuen estrategia jolasetan, zelan aukeratzu zeinek hartzen dago parte eta zer jolasetan? Ez, batez be, danok hartzia parte eta, bueno, ikusten bo norbait daukola jokuetan habilidade gehiago, horre jolastuko hau, bestela danok jolastuko. Eta oingo zela doia? Oingo ondo, lehenengo jokua apur bat gutxi gora bera zeo zein du, eta bigarrenian ondo. Bai, a ber, zandoia. Ikusi apur bat kola bizariela hemen jolasian? Bueno, ondo honesto guin, baina... Ideiak hartzen gero jolasteko. Ikusatzuet, ojeetan, estrategiak, zeo sartzeko? Bai, a ber, galderaren bat edo errepikatzen bada, berra loguna, asmatu. Gure dugu klasifika, así que aquí no se regala nada. Hori trampa da? Nik ez da ezen. Hau publikoa da danondako, ez? Orduen eta trampa. Lehen jolastu gau danak batera eta bakoitzak batera itzen da eta jolastitzen da. Eta hain bai banatu gare, galderak eta landak izenako beto sartitzen dio. Eta, segun jakindurian arabera? Bai, ze badauko batzuk mendizaliak eta orduan hor David, ze oingo galderak dien mendien inguruan. Estrategia hona kontuz hemen talde batzuk David kopizetan? Ja, bai. Gure bai, gabizko gauza batzuk itzen baina hobeto ez ezati da. Aurten bai taldia, aurtengo talde berezizena, esango nauke. Bai, adin atletik eta holan, bai, eta bueno, azkera anime ginen. Zango, venga, aurrera enbigau, honek gazta izabea, ja, guritxa dauz, eta guri apur bat, ja, txien sartuta apur bat, eta zango, venga. Ja, hau da dator, eta kalera urten bier, eta aurrera. Oingo zera zabitze gurre muten gaztiei. Gauza batzutan bai, beste batzutan ez hainbeste, gero ikusi dobe batzuk tramparen bat behin jauela, gu formara gare, eta orduen ez gare izen hain honak joku batzut. Zue daukotzu esperientzia, gaztiak trampak itxan, baina zue esperientziakin egongo zineten trampetatik urbilon, al limite, ez izan leike? Bai, baina, etako leheko aldixa da. Ja, 3 urte doi ez da, ja, jentia badaki apur bat, truko danak. Orduan, urren urterako, kainemu baina seguru. Igual baten bat, semalabekin bebai kruzada, jokuren baten, edo?
Batzuk bai. Zeuk esku altza oso? Ni boket, ni semia labodoket eta enazkurso, baina gero usteot gaur faltako azkengo proba, kainamun bigau eta atzalderako osoko gare. Badakotzu gogoak semiai kainamuteko? Bai, semiei eta bere lagunei. Bai, danek txintxeten egongo die, hilabete azkeneko hilabetea, karka batzuk, ikusiko. 9 kuadriakin, iazko irabazliak, aurten ze errepikatzeko asmoakin. Bueno, intentinua badau, zaila izango da, berua, jente asko, baina, bueno, bai, konfiantzakin da. Eta berua zera zabiltze gestenetan, zerbeza batzukin, urakin? Ura, bakarrik. Zerbeza ez da beraten guk. Eta oingoz, iazko errepikatzeko zeran zabiltze oingoz goizetak, Bo, deleuko jodido, baina, bueno, gero erremontau do. Zein izango zen zuendako ametxetako final bat? Ametxetako final bat, edozein kuadria egon lehike, baina aurten bai, animatie zar batzuk ez, egotia finalien guapo egongo zen, eta gero, gertuko kintakua bai, ondo egongo zen. Ojo sarrekin esperientzia daukiela, horrekin broma gutxi, etxe beste? Bai, ez dakit, igual nahi gaztiek nahi xau ditut. Bueno, hemen gaz, botxan kuadriakin, Zaldibarren jolastu berri, zelan fan da jokua? Irabazi indo, ondo, bai. Irabazi indo, ordena, tope zabiltze, ja, atzaldera begira, finalera begira. Zakigu, a ber, Irabaztera. Baina, bueno, oin daukogu azkena eta esperantza pizka badauko. Niri harreta dituzta, botxan izena kuadrilan. Badauko azalpenik horrek edo hemen barrezka ikusten zaitzuegu, badauko azalpenik edo? Ez dago. Izateko ez. Gutau ginen bi kuadria eta ezekin zeitzen jarri, hori jarri gabe. Eta jazta. Gaur, hemen ikusten dutu banikoakin eta bera ondisa dauzan, zabitze gestenetan hori. Ura, banikoa, igual zerbezaren bat bai, porai. Danetik. Iturrixan, demora. Iturrixan batez ere? Bai. Orduan, baratik urrin. Ez bai, barratik gertu. Hemen, parotxa kuadriakoak, Zaldibarren jolastu berri, zelan fan da jokue? Ondo. Oso ondo, baina trampak indozkue, Trampak indotzu, zelan izen da hori? Ba, bueno, ez dakit, baina irugarrena konta euskue, baina bigarrena. Bai, berez bigarrena ginen. Orduan, zantzeke konplot antolakuntzatik zuen gana? Uste dut bai. Zesari, favorituak ala eta horregatik endutxautzu? Ez besta, baina, bueno. Irabaziak ginen enzi. Bai. Putzin Heiz Kriu, nundu izatozi egon txortan? Ba, etorri garen Montoronetik, Montazpitxik, bai. Hor, balona zua botaten. Egurre musko eta, bueno, Zaldibarren aberri itxendo zoze. Egurre mutzu, eze, porrota gala? Bai, porrota galanta. Bueno, porrota ez da utxartu ez da guina, ondo. Baten bagaratu azkena, baina, bueno, ondo. Orduen, Zaldibarren irabaziko zuen puntuak, bestela atzaldia ja urrin zabitze ikusten. Bestela ez gara jegetan atzaldera, bestela ez gara jegetan, ez. Badau kuadriaren bat daukotzuenak goguak elkarren kontra jolasteko edo... Zein da nire kuadria? 9-9. Beratzi taldia, beratzi. Segati daukotzu euren kontra jolasteko goguak? Lagune gara eta piki dauko bolan apur bat, eta horrein kontra, bai, ikusi, graboaren. Ez dakiz segatik, nuek dauko izar bat, eta zeuek ez. Zela, zuek irabazi zen, raurten dator! Konfesio bat
Beste rondak, regular. Regular, lehenengokoa nahiko txarto. Bigarrena, sin más, eta hirugarrena, bueno. Hirugarrena irabazi. Eta jolas honetan, ze uste duzu daukotzuela alde eta ze kontra? Alde moduan. Uste daukagu pertsona bat, a ber, espero dugu... A ber, nik nahiko aguantau dut, baina justo hor daukau bat, nahiko ondo aguantatzen dagoena. Eskinean jartzen dienak daukie bentaja gehiago dagoelako jentia onduan, baina hemen erdizan egoten badie errexagoa da, emutia. Gehiena trapak itzen daue, Beruakin kantzauta. Oso ondo, kriston girua, baina bero asko dago. Jolasa ze moduz doia? Oso ondo. Lehen urte jaku bastante traketx, baina, bueno, goi zan gure lehen urtia, baina onja bestiak oso ondo. Ze uste duzu daukotzuela hola potentia jolasuntarako? Ba, honetan aguantau daugiela oso ondo, ez daukiela beldura baloiai, eta gondiela geldi, eta aguantau bindau. Eukio zuen deskalifikazioaren bat, o...? Ez. Ugari lehalak. Ito zuen tramparen bat hortik? Tramparen bat gutxi, baina ondo. Bueno, talde nahiko motibagoa ikustea? Bai. Ondo goiez. Ondo segitzea jolasarak ondo? Bai. Zeran ikusia zuen jolas honetan, zuen taldia? Jolas honetan ondo egin dugu, aurrekoetan be bai, puntua lortu ditugu eta ondo. Irabazteko ondo? Atzaldera klasifiketako bai. Ondo ikuste zaitxuzten, bakutzu eulan talderen bat, nahi dozuela galtzia, euren kontra jolastia... Gu irabaztera. Clipper Clan izen originala ikustu dutzu, Bai, kuadrillan hasi ginen holan nireketan eta esan gen, Botavio olimpiadak, olimpiko garelako eta amentxe gabeitza, zelan bukaketan duen. Ondo ikusten zuen jolasa, taldiak? Hau txarto bez. Lehenengokuen Botavuzkue deskalifikau, ez dugu bukatu. Bigarrenien jolastu du txarto ez oso txarto. Hirugarrena irabazi egin dugu, arrasateko kulturie. Aramaizoko batek irabazi dago. Eta oin azkenengo hemen, guada dala gure zelanda izango zen, izango erderak adat, gure lanzadore honena. Baina ongaren pupiluek hor jarritxe basuak inburuan, bota du basua baloi barik. Gaukotzu estrategiaren bat aldekideak aukeratzeko jolastu? Bai, azkena geratzea alkola eruteko bentzat etxera. Hori da gure estrategia. Ikustatzu hemen kontroletan apur bat? Bai, ja eliminauen garelako. Bota duzko ella basua. Ointxe lagunai laguntzen eta aldan hain. Aldian ze moduz jolasa? Oingoz irabazi dugu bat, beste bat entonga egin duzko supuestamente trampak itxiagatik, baina da gezurra. Eta poco más. Bastante ondo momentuz. Eta jolasa orokorrian zelan aukeratu zuen pertsona jolasteko, zelan aukeratu zuen taldian zuek isertzeko? Bolo. Bai. Osea, boleo. Bai. Esto zeukiolan irizpide bat? Goiez honeik eta jazta. Hori da. Osea, sin más. Eta gero finaletara ikuste zarie? Por supuesto. Bat bate. Bai, ikusten gare. Bueno, gero Bazkaixen energia rekuperau eta jolaste berriro. Ikusiko gau. Talde moduan zera ikuste zarie jolasuntan? Nahiko potente, Osea, ondengo ditu jaku lau pertsona edo hortik, así que ondo. Jolasten ez dakit, baina animo aldetik jaku falta. Eta ikusi zuen holan estrategiaren bat, eukio zuela talde moduan aukeratzeko jentia jolasteko edo... Nire ustez gure indarra da, di animoak beti. Hori da, eta gero estrategiak, hemen ez dugu izango, ez? Beste talderen batzuk kopizan bihurtzen. Gauzari estrategia behitzen zuen. Hori da, bai. Ondo, hor gabi. Ibiliga entrenetan, eta nik uste dute, ontan moldatu ez. Bai, ondo moldatuko gara. Zerbixuak? Beti dau, urduritasun puntu bat beti dau. Oso lasai juten baza, ja, zuzek txarto dabil. Ertengo da, bai. Baina, ondo. Eta lata be, beste pertsona batzu, bai, los tenemos que dejar. Toketan Buena hostia, primero. Bazkalduta eta indarrak hartuta, hasi dira atzaldeko kanporaketak. Bai, eta laizter jakingo dugu, aurten nork irabaziko duen. Maionek, motzegi duen gazola.
kotxe bat Larria liberan Traba gisa utzita Bagajetzat zerra bat Zerra beraren markat Maiaren hankazpitan Angelikoa da baina Inorien zaio atxola Traban utzita da boka Mago bat badaki Ikuslean nola Begiratu arazi Magiaren behin gertatzen da alegia Ikusleak baleki Uraz beste zein Ignorantzak zoa jarri Da ulertuko lukela guztia Zerura begira Jarri gaituena Horako diguzorua Eta rakala bat Engazpitzen lehenan Ondoko ari bota errua Oantu oruko Lubakiak gara Zulo Semifinaletara paso zariela, ze moduz? Bai, ondo, goizien ez du egin probak gure bezala, edo ez dira urten oso kurioso, baina bueno, atzaldien uste dut aurreko urteko puntu hartu dugula eta hori semifinaletara lortzia pasau. Eixo, ze moduz? Oso ondo! Oso ondo! Ai, berriro be, aldo berriro be. Ze moduz probak? Oso ondo, bueno, goizien probatzuk, erdizpurdi induk, baina bueno, gero oina taldekora, pangare eta super ondo. Ikusi dut motibauta. Bai, oso motibauta. Bai, Beti urtero moduan, bai. Esperantza gutxikin, baina bueno, behintzat heldutzen gare beti. Oin, zein gura zue, zein uste duzu irabaziko hauela? Guk irabazi bio. Guk irabazi hau. Bai. Guk irabazi eta bezala guzteko jakun kuadrilla mesto bat. Hori bai. Irabazia, bai. Lehenko jokutan ingau bastante txarto, danak galdu, momentu danak galdu, bai o ez? Bai. Disfrutatzen, aldan bitxartien disfrutatzen. Azkenean da, resultaua da azkenengoa, guretzat politana da disfrutatzea eta familiaz gozatzea. Guretzat, igual irabazleak izango die LTZ, diela... Zinota klasifikauz? Aurreko urteko berdinak irabaziko die. Aurreko urteko berdinak, orduan.
Ikusitxa lau finalistak, zein ustozu irabaziko gola? Saia dau, zedie lau finalista gogorrak, baina ez dakite, izazan... Kutxikutixak igual. Igual kutxikutixak neska, korrek. Bai, doke gorrezkia gara naukie, igual ikusiko bat. Uste dugu irabaziko dabela txusta ustaldiak. Txatxi? Ba, ez dakit, motibauta da, eta momentuz dana ondein dago, osake... Zubipe! Txatxi? Ba, ez dakit, nik uste baiet. Santana Press, Olimpiaren final handirako. Txustaos, Lolailo, Zubipe eta 8 klasifikatu dira txapelaren bila. Bueno, 8 kuadrilla, Olimpiatako 3. Final handisa, baina azkenean ezin izan da. Baina gu irabazle sentiruten gare, Bai. Asko kostagoako hasieria, karretilla eta lan gainean ez ginen sartzen, baina bueno, gero remontada. Finala gogorra izan da. Oso gogorra, hasieria bai, gero azkarrin dugu, baina hasieria asko kostagoako, baina bueno. Batzuek karretillan eta momentu batzuk besuak ezin nien, baina alatabe dana emuten txapela nuteko. Lurrera botare, bai. Bueno, Zubipe, txapelketa borobila, baina ezin bukatu ondo azkenean, baina bigarren geratu zari egun handizia izan da. Oso gogorra, tio. Azkenean dana irabazi eta finala galtzia, gogorra itxen da. Baina bigarren postua be, postu politxa da. Gaur ez irabaztia, bueltauko garen seinale da.
Horre gure esan, datorri urterako hitz hartzatzu eta bendik ibiliko zaiela. Ikusiko gaitxu zuen. Finalean egon gare, berizbe. Bueno, Loreiro kuadrilla, Arrasateko Olimpian 3. txapeldunak. 3. igez, bigarren geratu ditzen, eta aurten, supero binbizan, eta oso ondo, irabazin jo. Zelako izan da finala? Oso emozionantia, nik barrutik bizi dutela. Gixatzen hasieratik, nik uste goizetik atzaldera ekipo honek fusiona dauela oso ondo, kapitainan instrukzioa jarraitzen denbora dana, eta finalian reflejauta ikusi da. Txapelketa borobila indozue, finala kanpotik estresantia izan da, barrutik zelan bizitan dozue. Bueno, barrutik, nik uste dut, egun danian ziar jarraitzu gula holan tematika bat izan dela lasaitxasunaz hartzia dana, eta ondo urten jaku, así que perfecto. Nerviosismo pizkat, baina bueno, perfecto. Ontxe, ospatzera, gaurko eguna ondizia izango da. Bai, ospatu eginun igual, baina ontzen doblia, nik uste. Edo triplia. Amamak ikusten badau, ez formal noie, etxera noie, baina bai, gaur lia binbiko pizkat. Gaur, olimpiadak akabo berri, zein da zuen balorazioa, azkenean bai aldaketak eukio zuen, finala Riko plazara moldatu dozue, zelako izan da dana? Bai, moldaketa asko uritxekin hasi dugu eguna, gero etorri albizte hori ezingo egondula Monteron erabili, bai, finalan gundia, gero kontzertuak emango da, egoko biko ziren gundia, eta bai, moldaketa asko inditzugu, baina, moldatu gara. Orokorrean nahia zein izango zeinuke dela balorazio gorrokorra? Nik uste dut, hasieran goixian emute zagoen dana txarto junbizala, eta ganako dugu bajoi kolektibo bat, baina, emuten dugu huekia mandutza gula, guarri xabe topera aprobetxau dugu isa bazkaldu ez. Txos nila be mugiru dugu, dana mugiru dugu, osea, hau, hasi bakarrik ez da egin. Indarak agortu gare gondiko gare aurten, a tope, eta San Juanak hasi indie.